Hominizazio prozesua. Gizakia eboluzio geldo baten emaitza da. Duela 7 milioi urte inguru, lurra berotzearen ondorioz. Baso eremu handiak desagertu ziren. Bizirauteko eta inguru berrira egokitzeko zenbait primatek aldaketa fisiko batzuk izan zituzten Afrikan. Eraldaketa horien ondorioz, lehen homininoak sortu ziren. Eta gaur egungo gizakia arteko edo Homo sapiens eboluzioa izan zuten. Prozesu luze horri hominizazioa esaten zaio. Hominizazioa eskeletoan izandako zenbait aldaketaren emaitza izan zen. Aldaketa horiek jarrera bipedoa, eta garezur edukiera handitzea ekarri zuten. Hala, areagotu egin ziren homininoen adimena, komunikatzeko gaitasuna, edo hizkuntzaren sorrera. Eta taldean lankidetzan aritzeko gaitasuna, ataza konplexuak egiteko. Horrela, gizakiak gai izan ziren tresnak sortzeko. Ingurunea menderatzeko teknikak asmatzeko. Eta, garrantzitsuena, jakintza hori hurrengo belaunaldiei transmititzeko.